Ezin duzuenengatik bereziki. Zaintza eskubide kolektiboaren alde. Zateko behar dugu bizitzaren bihurgune bakotxeko mundu bat jaso. Faltan las internas. No estamos solas. Faltan las internas. Faltan las internas. Eskaintzen dituzten gizarte zerbitzu publikoak. Gainera zerbitzu gutxi horiek privatizatzen ari dira instituzioetatik. Zaintza negozioa bilakatu dute, etekinei begiratuz, azpikontratazioen bidez eremu publikotik atera eta merkatu pribatuaren esku utzi dituzte. Horregatik esaten diegu, funts putre multinazional eta irabazi asmoari sostengatzen ari diren enpresa zein